Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur zatitzaileen adibide bat ikusiko dugu. Adibide honetan, zenbaki hauek txikienetatik handienera txukundu behar dugu. Oran, simple vistaz ikus dezakegu ez dakigula zenbaki hau baino handi hau denik. Batuketak eta kenketak egiterakoan badakigu beti beko zenbakia berdina izan behar dela. Hau da, hemen B gauza berakin behar dugu. Bean daukogun zenbakia, kasu denetan berdina izan behar da. Horretarako MKT topatu behar dugu. Hau da, MKT gogoratu dela multiplo komun txikiena. Hau da, zenbaki hauen artean topatuko dugu zenbaki bat beraien taulan dagoena, ondo ulertzeko. Horretarako MKT erabili behar dugu, bere izenak esaten du, multiplo komun txikiena. Horretarako, zenbaki hauek lehendabizi faktoretan deskonpensatu behar dugu. 10, zer da, 5 per 2. 9, 3 per 2, 5. Berdin 5. Eta 2, berdin 2. Oin, MKT topatxerakoan, fijatu behar gara, ze zenbaki errepikatzen den. Adibidez hemen, 2 errepikatu egiten da. Demagun, hemen 2 ber 2 izango bagenu, bakarrik 2 ber 2 hartu beharko nuke. Fijatu behar gara, errepikatzen den zenbakia, eta zein dauko berretzaile handiena. Hau da, 2. Esan dakoa, hemen izango bagenu, demagun, 4, 2 ber 2 izango dela, hemen 2 ber 2 jarri beharko genuke. 3 ber 2, 3 bakarrik dagoelako, eta azkenik 5. Hori behi dagoelako. Hau da, jarri behar ditugu, hemen dauden zenbaki danak, eta bere zenbaki altuenean fijatu behar gara. Zenbaki altuenean, berratzaile handienean, hemen jarri behar da. Hauek biderkatzerakoan, MKT izango da. Hau 80 da. Beraz, zenbaki hauen MKT 80 da. Orduen. 7 zati 80. 80 hemen lortzeko zer egin dugu? Bider bederatzi egin behan. Beraz, hemen behai bider bederatzi egin behar dugu. 4 80. 80 lortzeko zer egin dugu? Bider 10. Beraz, hemen behai bider 10. Hemen. 3. 80. 80 zer lortu dugu? Kalkulagailu batera, eta enbarko genuke 80 zati 5. Hau da, 18. Eta hemen, azkenik, 1, 80 behan, eta 80 lortzeko behan zer egin dugu? Bider, 45. Hau da, oin danak, zenbaki deneak, MKT dugu, hau da, 80. Eta oin bai, alderatu dezakegula, eta jakingo dugu, simple vistaz, ze zenbaki dein handiena. Beraz, 7 bider bederatzi, da, 73 zati 80. 40 zati 80. 3 bider 18, 44. 44 barkatu. 80. Eta azkenik, 45 zati 80. Orain, ikusi dezakegu zein den handiena eta zein den txikiena. Hau da, txikiena zein da? 40 zati 80. 40 zati 80. Txikiago, 45 zati 80. Berrogeita hamalau. Eta
azkenik, 70, 73 zati 80, barkatu. Beraz, pentsatu behar dugu, erantzun hauek ez diela benetakoak, baizik eta hauek dira benetako erantzunak. Beraz, oin hauek pasatu behar dugu. Hemen fijatuta ordenean jarri ditugulako, lehena, zein da, 40 zati 80. Hau da, 4 zati 9. Txikiago, 45 zati 80. Erdi bat. Txikiago, 54 zati 80. 3 bosten. Eta azkenik, 73 zati 80. Hau da, 7 10. Gogoratu behar duzue ikurrau. Eskuman dagoen zenbakia, eskerrean barkatu, esaten du txiki hau dela, hemen hau txikia dugulako. Hau handia dugunez, hemen eskuman dagoen zenbakia handia hau da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.